KSI-gune ekimena kulturaren balio eta indar eraldatzailearen adierazle da. Zergaitik, kultura ez delako soilik edertasuna edo ezagutza sortzeko tresna bat. Pentsamendu kritikoa sortzen du, berrikuntza bultzatzen du, eta diziplina ezberdinak elkartzeko gaitasuna du beste askoren artean. Horrelako topaguneetan sortzen dira begirada berriak eta herri bat eraldatzeko aukerak baita ere. Eta hori da, hain zuzen ere, KSI-gune. Hezkuntza, ikerketa eta kultura eta sormen industrien arteko elkargunea. Ekosistema bizi bat, esango nuke, non ikasleek, ikertzaileek eta sortzaileek elkarrekin lan egiten duten gure garaiko erronkei irtenbide berritzaileak emateko kulturaren ikuspegitik. Eusko Jaurlaritzatik kulturaren balio estrategikoan sinesten dugu gizarte eraldaketarako eta gizarte kohesiorako tresna gisa. Horregatik, hain zuzen ere, aurtengo agintaldian kultura sailari aparteko indar eta balioa eman zaio, lehendakari horretzaren ardura bertan kokatuz. Garbi dugulako KSI-gune bezalako ekimenak babestu behar ditugula, komunitate zentzua sendotzen dutelako, agendeen arteko lankidetza sustatzen dutelako eta ezagutza eta sorkuntza gizarte eraldaketarako tresna bihurtzen dituztelako. Kulturak ez du bakarrik erakusten zer garen, etorkizunean izan nahi dugunaren bidea egiten ere laguntzen digu.